Goazen elkarturik, piztuta fedea, argitan zabalik, maitasun libera. Gurekin du, maixutan dago, gurekin du, gurekin beti, egin dezagun zuzentasunez, ta maitasunez berezana. Goazen elkarturik, piztuta fedea, argitan zabalik, maitasun bidea. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, zenide maiteok, presta ezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristionetan parte hartu ahal izeteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, ondasun ikustezinak dituzu maite zaituzten entzat. Piztu gure bihotzean, zeure maitasunaren garra. Zu gauza guztietan eta gauza guztien gainetik maite izanez, guk asma ditzazkegunak baino handiagoak diren, zuk agindutako ondasunak iritsi ditzagun. Zure Seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta reg bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ezekielen profezia liburutik. Honela mintzo zitzaidan jauna. Gizaseme, bat-batean kenduko dizut zeure begien pozgarri duzun emaztea. Baina zuk ez egin dolurik, ez hasi haieneka eta negarrez. Egin negar isilean, baina ez egin oihu dolurik. Jantzi buruzapia eta oinetakoak, ez estali aurpegia, eta ez jan hileta ogirik. Goizean hitz egin nion herriari, arratsean hil zitzaidan emaztea, eta biharamunean bete nuen agindutakoa. Herriak esan zidan, ez aldiguzu azaldu behar, zer esan nahi duen egiten ari zarenak? Erantzun nien, hau esan zidan jaunak, hitzegi oso Israel herriari, hau dio jainko jaunak, zuen babesleku eta arrogarri, begien pozgarri eta bihotzen xarma den neure santutegia profanatuko dut. Jerusalemen utzi zenituzten seme-alabak, gerran hilko dira. Orduan Ezekielek egin duena egingo duzue. Ez duzue aurpegia estaliko, ez da hileta ogirik jango ere. Ez dituzue buruzapia eta oinetakoak kenduko. Ez duzue dolu egingo, ez negarrik. Baizik eta zeuen txarkeriengatik arituko zarete eta elkarren artean negarzotinka ibiliko. Ezekiel seinale izango da zuentzat, hark egin duen guztia egingo duzue, eta hori gertatzen da gertatzean, orduan jakingo duzue ni naizela jauna. Jaunak esana, sortu zintuen jainkoa zenuen baztertu. Sortu zintuen jainkoa zenuen baztertu. Sortu zintuen arkaitza zenuen baztertu.
Mundura ekarri zintuen jainkoaz zinen ahaztu, seme-alaben iraina ikustean zapuztu egin zituen jaunak. Sortu zintuen jainkoa zenuen baztertu. Esan nuen berekiko, eskutatu egingo diet aurpegia, eta ikusiko du zer amaiera duten. Jende makurra baitira, leialtasune gabeko seme alaba. Sortu zintuen jainkoa zenuen baztertu. Jainko ez den batekin mindu ninduten, bere idolo hutsalekin iraindu. Herri ez den batekin minduko ditut nik ere, nazio ergel batekin irainduko. Sortu zintuen jainkoa zenuen baztertu. Aleluia, aleluia. Zorionekoak gogoz behartzu direnak, beren abaitute jainko jaren erreinua. Aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan gazte batek Jesusen gana hurbildu zen eta esan zion, Maisu, zer honik egin behar dut betiko bizia eskuratzeko? Jesusek erantzun zion, zergatik galdetzen didazu onari buruz? Jainkoa bakarrik da ona. Betiko bizian sartu nahi baduzue, bete aginduak. Hark berriz, zer agindu? Eta Jesusek, ez hil inor, ez egin adulteriorik, ez oztu, ez egin gezurrezko testigantzarik, hartu aintzat, aita eta ama, eta maitatu lagun urkoa zeure burua bezala. Gazteak orduan hori guztia bete dut, zer falta dut oraindik? Jesusek erantzun zion, guztiz ona izan nahi baduzu? Zoaz, saldu zeure ondasunak eta eman behartxuei, eta altxorra izango duzu zeruan. Gero zatoz eta jarraitu niri. Hitz hauek entzuteaz, nahigabeturik joan zen gaztea. Ondasun handien jabe baitzen. Jaunak, esana? Guztizona izan nahi bali maduzu zoaz, saldu zeure ondasunak eta altxorra izango duzu zeruan. Gazte hau mandamentu guztiak betetze zitun. Eta jangoikoaren presentzia iritsi nahi zuen, jangoikoarekin bat egitea nahi zuen, zerbait ona da hori. Eta da zerbait guztiok duguna barruan, naiz guk kaso egin edo ez egin. Jangoikoaren presentzian bizitzeko irrika hori sumatzen dugu gure barruan. Baina askotan pasatzen zagu gazte honi pasatzen zaion bezala. Mandamentuak egiten ditugu, betetzen ditugu, geure egunerokotasunazko gauzak ere egiten ditugu, onak gera, baino beste jainko bat dugu. Eta gazte honek hori pasatzen zitzaion. Beste jainko bat zuela bere bizitzan. Jainkorrek segurtasuna ematen zion, diruak segurtasuna ematen zion, eta ez zuen nahi utzi. Beraz, jangoikoak esaten dio, ezin dezu
bi jangoikoei segitu. O uzten dezu bat eta besteari segitzen diozu, o bestea utzi eta besteari segitu, zuk aukeratu. Baina ezin dezu arre eta zo batera egin. Edo arre, edo zo. Eta guri hori pasatzen zaigu. Dirua ez balima da beste zerbait. Eta zerura eritsi nahi dugu eta jangoikoaren presentzian bizi nahi dugu, baino beste jainko bat dugu. Eta horregatik askotan nik hemen azpimarratzen dudana da. Kristautasuna dela koherentziz bizitzea. Eta ez nik nahi detena egitea. Kristaua balima naiz, kristau bezala bizitzea tokatzezat. Ama balima naiz, ama bezala bizitzea tokatzen zait. Semea balima naiz, semea bezala bizitzea tokatzen zait. Langilea balima naiz, langilea bezala. Aberatsa balima naiz, aberatsa bezala. Baina gure jangoikoak eskatuko digu, hoixe, kristaua balima zera, kristau bezala bizi izan zera. Saldu dituzu zeure, saldu eta kakotxa artean ez dago ezer saldu berrik. Literalki. Baina saldu dituzu zeure idolo guztiak eta niri jarraitu diazu? Hor da, koxka. Eta hor, eroitzen gea, behin da berriz. Hoxe eskatzen diogu gure jangoikoari, lagun gaitzala horretan. Lagun gaitzala jakitea gure jangoikoak gurutzera igodala guregatik. Hori jakiteak guri mesede egiten digu gure bizitzan. Decía que en el Evangelio de hoy nos dice Jesús, nos pone una tesitura que es un evangelio muy reciente para la época de hoy. Nos dice, no podemos vivir con dos dioses, o con uno o con otro. Es que ya cumplo todo, ya vengo los domingos, ya rezo, ya ayudo al prójimo, ya ayudo también en la parroquia, ya está. Vende todas tus posesiones, dásela a los pobres y sígueme. Y Jesucristo no nos está diciendo que ahora vendamos nuestra casa, que demos nuestros ahorros. Nos está diciendo que dejemos de lado aquello que nos da seguridad y que no es Él. Si a mí me da seguridad cierta cosa que no es Dios, pues tendremos que dejar uno u otro. Porque no se pueden servir a dos dioses. Y eso lo sabemos todos. Y muchas veces nos da seguridad pues el trabajo que tenemos, el coche que disfrutamos, el dinero que tenemos, sí. Y una cosa es que nos dé seguridad y que nos ayude a vivir bien. Pero otra cosa es que vivamos por ello. El dinero es necesario, tener un trabajo es necesario, tener una casa es necesaria, tener un coche es necesario algunas veces. Pero si es mi seguridad, ahí nos dice Jesucristo, ahí vamos mal, ahí yo no entro en tu ecuación. Entonces, si quieres ir a la presencia del Señor, tienes un problema. Pues hoy le pedimos al Señor que tengamos claro de que Él es nuestro Dios, que existe. Y que si dejamos algo por Él, cada uno verá, si dejamos algo por Él nos da el 100 por 1, sin duda. ¿Cuántas veces hemos visto que vamos a la calle con nuestros padres a comer, el hijo o la hija se queda con hambre, la madre o el padre coge la mitad de su bocadillo y se la da al hijo o a la hija que ya ha comido su parte y tiene hambre mi hijo, mi hija, pues le doy mi mitad, no pasa nada. Y así actúa Dios conmigo también. Pues hoy le pedimos eso al Señor, que tengamos seguridad en Él y que nos dejemos mimar por Él.
Jaungoikoaren hitza entzunik, aurkez dezazkiogun geure kezkak eta beharrak, Jesusen izenean babesa eta laguntza eskatuz. Jaungoikoaren herri berria den Eliz elkartea, bere hartzain, arduradun eta elizkide guztiekin, batasunean bildurik, izan dadila Jaungoikoaren erreinuaren hotsegile eta ezaugarri. Eska dezaiegun jaunari. Lan bila dabiltzen entzat, naiz gazte, naiz helduentzat, izan dezala gizarteak lana eskaintzeko bidea, eta lana dutenek izan dezatela erdibanatzeko jarrera. Eska dezaiegun jaunari. Lekaide eta lekaime kontemplalariek, denen alde eta denen izenean otoitzean biziz, erakus ditzatela betiko erreinuko diren balio nagusiak. Eska dezaiegun jaunari. Jaunaren afaria ospatzen duen elkarte honek, izan dezala beti gaixoen, behartsuen, presuen, nahigabetuen eta biktimen kezka eta ardura. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren Jaungoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau. Lurra indarrak eta gizakre lanak sortua. Hau xingo zaigu, betiko zorionaren ogi. Bedeinkatu azu jauna, zeru lurren Jaungoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau. Matxo indarrak eta gizakre lanak sortua. Hau xingo zaigu, betiko zorionaren edari. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, geure doai hauek, horien bidez harreman miragarriak ditugu zurekin. Egizu zeuk emandakoak eskainiz, izan dezagula zuzeu hartzeko grazia. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerra Jaungoiko gure jaunari. Egoki da bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti zantu, jainkoal guztidun beti erekorri. Zure seme maitearen bitartez egintzen nuen gizadia, eta beraren bitartez berritu ere bai, maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak mateko diren guztiek zerbitzatzen zaituzte, salbatu guztiek gorezten, eta zeure santuek bihotz batez bedeinkatzen. Horregatik guk ere aingero guztiekin batean, gorezen zaitugu posbetean kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jaiko jauna. Zero lorra beterik dauzka, zure biztira. Osana zeruko jetan, bedenkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeruko Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu gardeuek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik,
berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizu hau nire oregarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerrela jauna, zuberriz etorri arate, hau dago berriana. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaerekin eta leiz gizon guztiekin batean. Eraberean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen dugun Fortuno, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizia eritxe ezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorezitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Hone bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Eta ez gaitzazu utziten taldean erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, amen. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu pakea gurugunotan zure errokiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan zendo. Betiko zorinaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizibeizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea alkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pake. Hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Baina ezazuz bat, eta zenaz. Zugabe Jesus nora, joango gara du, zugetiko bizitzako zitzan jauna dituzu. Zuzaitu gure maizu, zugure
Egin dezagun otoitz. Jauna, sakramentu honetan Kristorekin bat eginik, zeure errukiari deika gaude apalki. Izan gaitezela lur honetan zeure semearen irudiago, haren zorion bera izan dezagun zeuruan. Errege bizi beizera gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, eta bedeinkaz itzatela jangoiko alguztidunak aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Aigeru Batek Mariari, dio graziaz betea, jangoiko haren semeari, emango diozu sortzea. Goizarratxeta eguerditan, amagoresten zaitugu, aingeruaren hitzak bera, guk ere zaten ditugu. Ezkerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaun lagun etzi elkar ikusten dugu arratzalde eta gauan bat izan dezazuela. Bueno,